gaurko manifestazioa jendetsua izan da, jende barrabazioa nahi duzuela, ezta? Bai, oso jende ez da Eta, aldarrikatzen, onkologikoa biziri behar dezuela, eta monografikoa izan behar duela, ez da? Kontatu pixkat aldarrikapenaren... Bai, gu pazienteak geren aldetik garbi daukagu, onkologikoa behar da izan monografikoa, hasieratik bukaerara, atatuak izan behar garela, eta hortarako prestatuta dagoen eraikin hori onkologikoa den hori, hoxe mantendu behar dela, berreskuratu eta aurrera jarritzea. Ikusten dugu azkeneko urteetan, binkulazio prozesua 2018 urtean hasi zen, sinadura izan zen adenu. Azkeneko urteetan onkologikoa beruzkun nabarmen infraegalita dago. Hospitalizo planta gune hori kutxa dagoa gina, agian ez kutxa dago, kutxa, 10 eta 15 arteko okupazioa dauka, eta kirurgia aldian ere ez da hori da, oso publikoen usatze bat, eta erabiltzen oso eskazioa da. Norbait esan beharko du, zen hori hartuko dugun, eta hainbeste denbora ondoren definitzea, ez. Hospitala izango dena, eta sanolak epatuen duan monografi arlo hori mantentzea, hartatzea pazientea hasieratik bukaeraino. Eta hor, bide horretan dauden froga guztiak, radioterapia tratamentuak, kimioak, eman eta erakuntza egin barko diari. Eta mendik aurrera, ze asmo, ez du jarrituko duzu memorizatzen, o ze asmo? Gu jarraituko dugu errendikatzen, ez badia pausoak ematen definizio horretan jarraitu beharko dugu eta gaina erantzukizunak eskatzen hasi da. Hainbat denbora pasa ondoren. Aldiezu eman denbora murriz baten epe hori definitzeko, baino gehiagizko denbora pasa da. Eta hori ez da onargarria, berez ziko geha, ez bada aldatzen gauza erantzukizunak eskatzen, hau dena antolatzen ari. Guraldetik gu ere altefoka jarraituko dugu, zentzu guztietan, kutxa fundazioan eskatuko dugu parte hartzea, uste dugu erabileak asko esatuko daukagula binkulazio prozesu hontan, beharrak eta mahaigaineratzeko, eta atea jo jarraituko dugu alde guztietatik, bai elkarteei, bai partido politikoei, eta bai kutxa fundazioari. Eta prez gaude, gurekin elkartu eta nahi duen guztiarekin egoteko, aparte hori izateko. Gloria